Kaixo, eguerdion denoi, zer moduz, zer muzigor, deskantxatuta, Bueno, lanerako prest Prest. eta danerako prest, ni bakizu, hemen gustora oten ez. Gustora, zuek bezala espero dut, noski. oso ondo prest balma zaude, hasiko naiz nik ja errez eta explikatzen gaurkoan gnocchi batzuk egingo ditugu. Baina ez gnocchi edo zein eratara. Patata? Nik patata gabe egingo dut. Patata kendu dut, eta gaurkoan errebiliko dutena izango da ricota eta parmesanoa, horrek emango dio gorputza gure gnocchiari. bitxo. Hori eta irina noski. Eta horretarako egingo dut gero saltxa bat, Bai. urinarekin, limoiarekin, salbiarekin, Vale. beraz, bueno, gnocchi beretzi batzuk, bakizu hemen beti guk gure erara egiten dugula, eta nik horrelaxe egingo dut. Eta Bai. zuk? Nik egia esan, askotan egoten gara etxean, da errezetak idazten, da ez dakit zerrein, da ez da Ja. eta hor dago efemeriden, olako web bat horri bat, eta nire efemeride gastronomikoak. Bakizu segundan gaur, Segunda gaur. Arbendol gaieta txinatarren eguna. Nik ezagutu genituen etxen esan, sartu nintzen, eta, bueno, errezeta pila badaude, existitzen dira, eta gaur, beraien eguna danez, nik txorienera ekarri nizkizuet. Hora noixe, postre batekin bukatuko dugu. Beraz, izango dugu gazia eta gozoa. Hori da. Beraz, gazia nahi balma duzu jakin nola egiten den ikusi. Gnocchiak egiteko ricota, irina, arrautza eta parmesanoa dena ondo nahastu. Ondoren zabaldu, txikitu eta gure gnocchiei forma eman. Beste aldetik saltxa egiteko gurina urtu, parmesanoa gehitu, limoi arraspadak bota eta salbia ostoak gehitu. Amaitzeko gnocchiak egosi eta gure saltxarekin nahastu. Berez ikusi dezuen nola egiten den, eta horretarako ni ja masarekin hasiko naiz. Masa egiteko ez dauka bat ere misteriorik, ezta? Lehen da bizi, ricota. Barrura bol batian egingo dut, ze honek egingo dutena da, hobeto nahastia eta mai gainen bestela dena zabaldu egingo litzake, orduan bol batek laguntzen dit osagai guztiak hobeto nahasten. Eta horretarako, olako mingaina bat erabiliko dut, beraz, ricota, Bai, gure parmesanoa botako diot, vale, bi gazta dauzkagu hor, hori da. Honek gorputza emango dio gure gnocchiari vale, eta zaporea noski. Ondoren gure arrautza botako diot, arrautza bat, eta gero irinarekin ja gorputza bukaertan, ez? hori da. Orduan garrantzitsua, irinaren gramoak jarri dizkiot, baina egia da, igual irina batzuk, beste batzuk baino fortiak direla, eta igual behar dute pixka bat gehiago, irina pixka bat gehiago. Orduan, jun behar dugu ikusten zenbat irin bota behar zaion, baina honik ikusten dut honekin nahikoa izango dugula, errezetan jartzen duna. Hau da, eskatzen dizuna. Hori da. Ze hitz horrekin zenbat, Bueno, danatako balio du, ezta? Danetako, balio. Bainokiak hemen behin baino gehiagotan inditu, jendeak uste du pasta dala, baina, bueno, ez dauka zer ikusiri pastarekin, pastarekin daukan gauza berdin bakarra da, irina daukatela biak, eta batzutan pastari ere gehitzen zaiola arrautza, baina gnocchiak, patatarekin egiten dira, behin baino gehiagotan inditu hemen, zapore ezberdinetakoak inditu erremolatxanak, azenarionak, normalak, eta denetan horri izaten dena da, patata egosiak, gero, irina eta arrautza. Horrekin ore bat egiten da, luzatu egiten da, eta gero uretan egozten da. Gaina badaukate horrelako forma berezi bat, sardeskarekin egiten diotena beraiek, holan marratxo batzu moduan, eta honek daukana hona da, zuk esan duzu, ez duzuna egosi behar patata, ez? Etxera goaz. Eta gnocchi batzuk jateko, antojoa daukagu, errezeta honekin, aurreratzen du patata ez egosi beharra. Lehenago egiten da. Orduan, alde hortatik, hori ja behin forma eman da, pixka bat egosiko dugu, horretarako daukat nik hemen ja ura prest, ja irakiten, eta egosteko era oso horreixa, ja behin formak eman da gero sartu, eta azaleratzen danen, hau da, gure gnocchiak betikan gora igotzen diranean, ja prest daude. Gero, gure saltxa egiten dugunean, ja saltxan amaituko dugu, beraz, oso gutxi egosten dira. Hau, hemen, Italian dira oso famatua, baina, Argentinara juten bazaetean ere, emigrazio italiar pila bat dela, eta gnocchiak pila bat jaten dituzte, oitxura handia dokate, eta normalean, gero, saltzak izaten dira, pastarenak bezalakoak. Tomatearekin janal dituzue, salteatuta baratxuriarekin bakarrik, pesto erare janal dituzue, eta, gaur egun, egin da ere saltzen dituzte, bi eratara daude batzuk freskoan, hemen zu pastarekin da ipatu izan dugun zuen modun, hor jute mazarete denda espezializatuetara, supermerkatu handietan,
atal freskoan, pasta freskoa izaten dituzten tokian, izan dela dituzte olako inoki freskoak baita paketetan, eta horiek etxean imar duzuna guk aurrengo duna. Hau da, ura irakiten izan, bertara gatza bota, eta gore igotzen diren momentuan, 2-3 minutuko kontua izaten dela, ja preste egoten dira. Eta bida, ikusi, nila dena osagi guztiak ondo nastu ditut, eta nahi gustatzen zait pixka bat reposatzen utzi. Bare bat minutu, ze horrela ja gorputza pixkanaka hartzen dijo, eta nik hemen ja prest dauket, hau ja, ordu erdi edo horrela xedi joa ja masa egin detenetik, eta ikusten dezue, ja, bueno, lan egiteko behintzat prest dagoela, ezta? Orduan, egia da nahiko itxaskorra dala, itxatxe egiten dala behatzetan, eta horretarako nik beti izaten de, irina pixka bat ez itxasteko. Orduan, ningo detena da pixka bat, gure tablan. Irina bota, hementxe gure ñokiko masa ondo zabalduta, eta ingo diotena izango da, oain, pixka bat hemen horrelaxe moztu, ebakitxo batzuk egin, gure ñokiari forma errexago emateko, Gero hemen azkenean, ez hau lusatu inbar dozu, hemen eskulan pixka bat, plastika. Zuk ezagutu dituzu, gure garaian egiten genituen bustinezko zenizero horiek gaur egun politikoak ez da zuzena, baina hori lehen hartu, bustina hartzen genuen, lusatzen genuen nolan, oinarri bat azpean egiten zen, da gero, horako zilindro bat, gero hori itxatzi, beste bat gainean, eta hau da, antzekoa baina jangarria. Hori da. Bai. Eta oso erresa da, oso erresa da lantzeko, baino gertatzen dana hori. Batzutan oso itxatxita gelditzen dela, eta horretarako erabili behar dugu, irina, ezta? Eta, bueno, horrelaxe egiten dugu, hemen ingo diotena da, pixkat forma bat eman horrela, ikusten dezuen bezala, txurro forma emango dio, eta honek balio dit gero errexeago mozteko, eta denak berdin mozteko. Ze batzuk portologo gelitze balmadia, beste batzuk txikiagok, orduan egosterako garaian ez litzateke denak berdin egosteko. Hor 2 gramokoak izan behar dira, nahi eta nahi ez beti, ez? Denak, ez? Denak berdin, ez da 2,1 bat, ez da 2,2. Ataigu pisuanik, Pisu atako ditugu. Gutxi gora bera. Hemen kontu bada bakizu, irin gehiago ero botatzen badio, xamurra hauek ero trinko hauak geratzen dira, ez? Ordan, bexamela egiten dugu nian moduan kroketentzako, ez? Irin gehiago botatzen badio, egia da, gero lantzeko errexagoa dala, eta baina besteak gutxeo horrek itxasten direnak eta horrek egia esan, agerra ematen dutenak gero jateko garaian ere finagoak izaten dira, ez? Eta hemen, saporea gehien bat, rikotak badakizu gehierik ez daukala, zaporea gehiago hor pixkat emango zion azkenean erabiltzen dugun gazta onduak, guk kasu honetan Parmako gazta erabili dugula, baina rikota hemen, ez da lehenengo aldia erabiltzen dugula, da gaztanbera modukoa guk hemen erabiltzen dugun gaztanbera, baina pixkat urtsuagoa da, likidoagoa, krematsuagoa dala esango nuke, nik hemen beti ezagutu dudan gaztanbera, azkenian da, trinkoagoa, lodiagoa moduan, eta, rikota, gaina, rikotak esan duena da berriz egosi, hau da, gazta egiten danean, hortik atatzen den ura o suero gazura, horri berriro egiten diote beste irakinaldi bat, eta berriro mozten dute hori, eta hortik ateratzen dana, hortik lortzen dute rikota, guk hemen gaztan bera egiten dugun moduan, ez? Eta, erabili alduzue, hainbat eta hainbat errezetetan, oinala gutxi hemen nik egin nituen honek alberginia beteak honek Pac-Man. Horbe erabili genduen, olako gaztan bera erabili genduen. Hori da, errikotaz balin badute, hori, edozin gaztan bera, gazta krema balioko luke, noski. Esneak aipatuta, kizuek gaur egun esne motak eta, zenbat dauzkau. Juten zaite, lehen egoten zan, osua ero gaingabetua, dago osua gaingabetua, erdi gaingabetua. Dauzkazue kaltzia daukatena, daukazue, zan da, ez daukatenak... Eta vegetalak direnak ere, daude. Horrek edari vegetalak mundu bat da, ez? Hor jende askok ez daki prozesua nola izaten dan, ez? Eta azkenian bakizue, esnea lehenengo, behiak batu inbar die, Gipuzkoan jetxi izaten zuen, guk Bizkaian batu esaten du, eta behin esnea hartu, gero, holako temperatura ostu inbar da, eta eraman dituzte 4 gradutako temperaturan, esnea ekoiztiko dan, zentralera erotokira. Han iten dana, lehenengo eta behin da, esne gaina o koipea kendu egiten diote, eta erortik atartzen dituzte gaingabetuak, erdi gaingabetuak, eta esne osoak.
Gero egiten diote, gaur egun freskoa saltzen den, baina dago, pasterizatua, azkenean dala 32 eta 35 gradutara igotzea 18-25 segundu bitartean. Hori da, UHT jartzen dutena, hori da pasterizazioa. Esterilizatuta daude. Eta gero UHT da oso temperatura altuan, hau da, 125 eta 150 gradu bitartean, 2 segundu eta 8 segundu artean. Eta UHT, gaina ikasi du da, ultra high temperature. Ultra high. Ya está. High. High jartzen dau. High, H-I-G. High. Eta temperature. Oino, temperature. Eta Ameriketan da, temperature. Ero bost txiklea guan sartu eta temperature. Bueno, hori da, UHT jartzen duena, hori da azkenean oso golpe indartsua eta hor hiltzen diote, hor dauden somorrotxo guzti horiek. Horrexegatikan esnea kanpoan mantendu daiteke, eta... Hala ere, almens, behi atxean eukin dugunok eta... Esne freskoa bezala ez dago, ez da? Ez dago, eta hala ere, gaur egun jende askori emango bazenioke freskoa, ez zaio gustatzen. Fuertegi iritzen zaio. Ni lagun asko dauzkat, eta gaur egun saltzen dio, eta esnea batu barrixea gero hartu irekin, eta horregaz gaineko koipia hori, ogitartien ipini azukre pixka batekin da hori, bokadioen jateko hori, gero hori esnea jendeari oso fuerte iritzen zaio. Eta txikitatik nik gure lehenengo gauzazak gabero, kantine hartu, olako kantin txikitxo bat eukin genuen, litro tardiko ero, ama manera joan, eta esni hartu, eta lapikoa, zuloa daukena aldamenian da paste, horre esni etxian guke ultra hige hori guk asmatu gendun. Jai, ez da? Ultra jai. Bueno, hori iten gendun, da ero horrengo gunean gozaltzeko esni egiten gendun, da esni hori honiokan gaur egun saltzen dute freskoa, baina ez da bardin. Eta egia gero, laktosa gabe direnak eta errela, ez dira gozogoak bezala xerik ikusten dut, azukre edo erre egiten dala laktosa hori kentzeko eta gelditzen da gozoago bezala. Zaporea aldatu egiten da. Bai. Bueno, nik hemen errezetarekin jarraituko dut, orduan, nik ja ura irakiten dauket, nire inotxiak ja hemen prest daukat gero momentu batian egosteko, eta bitartean hasiko naizena izango da gure saltxarekin. Horretarako ingo detena da gurina, barrura. Gurin pixkatxo bat ikusten dut, Gure saltxak gurinez izango da. Gurina, limoia, parmesano pixka bat, gazta apurtxo bat, eta salbia. Ze ona. Beraz, ez naiz moztuko, gurina botatzen. Ez nerdik hain gabetu eta sakarina egin hartu kafesnia eta listo! Ez da problema. Saltza gure izan behin oso ondo. Gurina beti da ondo. Beti ondo da. Beti ondo dau. Ordu ningo detena, hori izango da gurina bota, gero urtzen dijoan bitartean gure gazta botako diot, limoi arraspada pixkatxo bat, eta gero gure saltxari zaporea emateko, salbia horriak jarri ditut. Orduan, espatula baten bilan hijo. Beto, ni bilardianik esnea eta zitzein goizuet, ze egia da, esneak, hor ikerketak, irakurtzen duen, sareetan interneten sartzen bazaete, entzuko dituzue, esne osoa kaltegarria dela, arazo pilo bat egon aldiela, bihotzea arazoak egon aldiela, esne oso hartu ezkero. Gero, beste ikerketa batean sartzen zara, eta esne oso hartzen duen jendea, esatena murrizten dara, 124ean bihotza arazoak izatea. Produktu berdinarekin, baina esnearekin, segun ze ikerketa dan, esne ero produktu berdinakin, erantzun oso kontrajarria daude. Batzuk esate dute oso txarra dela eta bestatzuk oso ona dela. Kontua da, horrezaten dela, segun zerekin konparatzen dur. Hau da, zuk esnea hartzen baduzu eta konparatzen baduzu, freskagarriekin, eta gauza ultraprozesatuekin, eta ez dakizer, osasuntxua da. Ja, noski. Baina zuk hartzen baduzu eta esnea, konparatzen baduzu, fruitu lehorrekin egindako ez dakizer, gauza osasuntxuekin batzuk esaten, ez da hain osasuntxua. Kontua da, eta gero, bestatzu esatu, gizakia dela animali bakarra, esnea eranten duela, eta supermerkatutan jartzen dute adibidez ez, A, B, C, D, etiketa batzuk badaude, non esaten duten, ze nolako osasuntxua dan, osagai hori, ezta? Eta, gertatzen da adibidez, igual olio on batian, igual etiketan oso, igual ez da, CD jartzen dio, ze koipe asko dauke, baino egia da, olio on bat balin bada, eta kalitate honekoa balin bada, ez du zertan txarra izan beharrik, baizik eta bakarrik koipea daukala, baina hori badakigu. Esnea, azkenean, nik
Ni beti esatu da, ni medikua naiz, Arraspatzeko. eta ni ez dait ona dan, txarra dan, ero ez. Ni guk gure etxean esnia asko hartzen dugu, gustatzen zaigu esnia, eta biak hartzen ditugu, biak dauzkagu. Esnea behiana, eta gero, bueno, besteai esnea ezin zaio ditu, azkenean da edari vegetala, eta edari vegetala hartzen ditu, eta guri etxean kalterik ez dugu egiten, dago saltzeko, eta kafiari botatzen diogu, eta hartzen du. Orduan, egia da, jente batzu, laktosari kalte iten badio, astu nahi tema zaio, hoiek kendu dezatela, eta nik uste dut esnea, beti izango dela osasuntxua, zerbait ultraprozesatua baino, ze esneak ez dauka, ez daio gehitzen ez ezer. Bueno, batzuek gehituko diote, Bueno, ikusten dezuen bitartean, nik ja pixkanak ainokiak botatzen jungo naiz, kontuz ez itxasteko, zedena batea botatzeko bere ditugu, itxatxingo dia bata besteari, orduan, saiatuko gea ez itxasten, eta beste aldetikan ja gure saltxa, orduan, honei, martxa altuago emango diot, irakiten hasteko, eta gero ikusiko dugu nola gure inokiak ja behin egosita daudenen, pixka bat, goraka aterako dian, orduan, goraka ateratzen dian momentuan, ingo detena da, onera bota, saltxa ur pixka bat ere botako diot honi, ondo astuko diet, eta amaitzeko ingo detena da, pixka gatza bota, gure salbia horritxo batzuk, eta saltxa prest izango dugu. Hemen, azkenean, urronek, eta lagunduko du pixka saltza loitzen, hemen kontutan izan, pastaren ura erabiltzen dugunean. Hor, almidoiak eta, hemen honen botako ditu urro honetan daudenak, ez? Orduan, horre lagunduko du, eta hau, gero estana izango da, mugitu eskero, batu egiten den saltze bada, eta bestantzien, denbora bat usten badugu, banatu ingo zian koipea, eta likidoa. Baina, guk ez digunez denborarik emango hortarako, lehenago jango dugunez, ez da problemaik, hau esan da. Ez que ez dakik kontatu ekipo. Zu Veronika Bella ezautzen dozu? Ez, zein da. Veronika Bella famatu inda, sare sozialetan da, holako arraza arre suitzarrekoa, eta Bella honek, mundu guztia txundituta utzi du. Bella honek ikasi du, jartzen diote, haitu, Osa, da, bideoa ikustekoa da, jartzen diote behian daun, behi bat, normala, belarra jaten, erratz bat, ez da, eskobara bat erratza da, erratz bat uste dela. Jartzen diote, hartu, ahoarekin mingaina atatzen du, bakizako mingaina dukaten, hartu mingainarekin, koska egiten dio, hartu, buelta ematen da, eta eskure egiten hasten da, erratzarekin bizkarrean, iristen ez dan tokian. Bai. Claro, Veronika ez da katua bakuzako artista gara dien, ezkerra gu katuak ez gaela. Eta hartu, eta hartzen du, eta Veronika askura egiten hartzen da bizkarrean erratzarekin. Gero, etxanda dagoenean hartzen du erratzaren bestaldea makilla, eta hemen inguruan ere, raka, eta esan du, ostra. Eta nik ez da erakutzin dioten, berak bere kabuz makilla bat nola heldu dien. Erabili. Baina bideoa oso ikusgarria, ez da aukera dagoen bideo ikusteko, baina benetan, haupa Veronika, artista bat zara, eta, erabilpen bat eman diozu, mingainari, batez ere ikusgarria da nola hartzen duen mingainarekin, ahora jarri eta askure ikarazten da. Gure Veronika. Artistak. Bai. Bueno, gure ja saltxa badijoa, hauek ja inokiak altxa dira, eta ingo detena da, hau ondo ligatu, lehen da bizi. Gure gazta parmesanoa bertan dago, orduan ondo urtu behar du, ondo ligatu behar du. Eta inokia barrura, gero. Eta inokiak ja barrura. Orduan, ingo detena da, saltxarekin ondo nastu, ondo ligatu. Eta gaur salbia erabiliko du, lagunok. Salbia, ez dakit pasaetan nolan sukaldaritza italiarra jarraitzekoak gero, baina errezeta italiarretan eta salbia askotan erabiltzen da, pila bat erabiltzen dute, eta asko osoikoa izaten da, hartu, eta berai saltzei ikutu berezi bat egia da, sapore berezia daukala salbiak, esaten dute osona dela, jende hau, jende bat, usaitxarra botatzen duela hotik. Salbia osto batzuk... Egia da, aroma asko dauken landare badala, Eta atsegina da, hauan sartzen duzunean, eta pixka murtsikatzen baduzu eta, horretako interesgarria da.
Hala ere, gizakiak aspalditik erabili izan duen belar bada, senda belar moduan, eta lehen antzina esaten zen, bueno, Italian oso ohikoa zen erabiltzea salbia, eta gainera laguntzen zuela gaixotasun pila batetan. Bueno, mediku italiarrek antzina esaten zuten, esaera bat zegoen, ez du gulertzen nola jendea hiltzen den bere baratzean salbia izan da. Bai, esateko modu bat olan, salbia danetako balio zuela. Bai, gaur egun esaten duguna, ez? Ez dugu lertzen jendea nola gaixotzen den ero, teletienda izan dago izaldeko ordu bitan. Bida, hauxe esango... Daukazu danetik ere, soluzio danetarako daukatu. Hauxe atera dut, nere neskan aitan balkoietikan. Berak salbia zeuken. Betxo. Eta esan ez, hau gaurko programarako eta egia da, oso errez mantentzen den landare bat dala, Eta galdetu jozu zertako erabiltzen duen berak? Erabiltzen duzu kaldean ero bakizu? Gero, bueno, egia esan zerbaitetarako erabiliko. Igual entxaladatxo batentzako edo saltxa bati pixka bat aroma edo zaporia emateko, ze gero ere albahaka badauke, limonero bat ere, limoiak ere bere limoiak ditu, beraz, izun. Osa, gustatzen zaio? Gustatzen zaio, bai. Bera oso sukaldaria da, Oso. Mila platerronak oso. Eta bere etxera jute zanean zuko sinatzen duzu, ero berak? Beak. Bai, bere etxean biak. Eta gainera oso ondo, pilo bat erakutsi dit. Hori nire etxean ez da gertatzen. Ez zaizu gertatzen, beti zuri tokatzen zaizu? Hombre, eta hobeto. Eta hobeto. Nik Alberto asko maite dut. Ni aita ginarreba asko maite dut, baina egia da, sukaldeari moduan, bueno, niko simplea da. Gehiago esango izan, nik bere etxera juten naizenean, okerren pasatzen duena, sukalde, indukzioaren erdiak ez diote funtzionatzen. Baina berdin zaio, beste erdiak funtzionatzen duzio. Eta niko, baina, Alberto, nien betortzen nazen, baina no zeukiten dozuz bi kasuela baino gehiago sukaldean. Eta nik, hombre, nik askotan, nik batekin sobra daukat, egia da, beste hiru hauek, ez ditu behar zertarako, arrotza fregitu bat egiteko, babarrun batzuk egiteko, bakarrarekin neikua dauka. Hala ba. Ikusi, nola atera zaigun, nola pixkanaka ligatzen juntzaigun gure gurina ondo parmesanoarekin, gure gurrikutsuarekin, gero landare guztiare bertan sartu ditu salbia guztiak, eta honek kriston kremosia hartu du, Honek beste itxura bat hartu du, ez da? Gu gazteak ginen, dateatzen ginen, horren erreza izan bazan ligatzia, izango zenba, eta zuk okerra izan duzu. Zaiago dau. Eta guk nahiko errez genuka zegarai hartan erreiten zan, lainotut egoten zandanako tabernetan, jendeak argi gutxi, eta bueno, aukera bat izaten gendu, gaur egon, ez du ligatzen, eta nahi ere ez, Egia da, kozinatzen dugun bitartian errexagoa dala ligatzia, ez da? Kasu honetan mintzat gurinarekin eta urpixka batekin eta parmesanoarekin momentu batian. Beraz, pixkat, iruditzo belma zaizu plater bat aterako dugu, eta pixkanaka plateratu egingo dugu. Venga, sakonak harriko izu eta venga, sakon bat. Vale, zer kolore daukarre? Txuria, igual, este bat aterako dugu. Beito, itxaban ekipo, Hemen dazkeu kriston plater pilo bat, danatatik, kolore guztitatik, sakonak hau da, oso aproposa. Hau ez duzu emostuko ikusten dut telebistan entzungo dela, nik klinkoan ibili naizela. Bai, nolako da. Ez daude lurrian, hor kaxoi bat daukagu eta hortikan atatzen ditugu gure plater guztiak. Nik hemen pixkanaka. Perfekzio ez da. Gozekin zabiltza? Beti. Zigor, beti gozekin. Bueno, gozea ez. Jateko gugua. Nik ez du gozeakin, noiz jandu gugu, gozeakin zu jaten duzu? Osa, iristen gara jendea ja etxera, zate, zelango gozia hau. Gaur egun, bai, ekipo gogonan da izteten, bai. Nik ez, ni egun guztiak jaten hau. Bueno, zigor ikusten duzu ez da? Gure gurina ondo ligatuta, eta hementxe daukagu gure gaurko platera. Ñokiak. Venga, hau. Bueno, beldurri gabe, hau jandaeteke sardeskarekin, koiararekin. Eta bera egiten dizkietena da holan marratxo batzu. Marratxo batzu. Bai, eta izaten da holan. Da truko ba holan daukate, botatzean holan jik markatu egiten diote. Egia da, egozia horretikan ja forma eman diogunean gure inokiari egin daiteke noski ba. Hartu adibidez sardeska bat,
forma eman, eta gelditzen dira, Oso ondo saltzen duzu, jarraitu. Eta oso erresa da. Baina horretarako garrantzitsua da gure inokiaren orea ondo eginda egotea, gorputza izatea, eta gorputza baldin badauka, eta irina deixente baldin badauke, ordun bai. Ze bestela dena, elitzake ondo nastuko, elitzake bolatxoak ondo egingo, beraz, garrantzitsua osagaiak bere neurrian, leheno esan dugun bezala, zigor, goxua da. Oso, hemen nago, adi. Niko hain dastatu gabe. Baina, azaldu dizu dena ondo. Dena badakite, prozesu guztia badakite, eta egia esan, beste erara patatarekin ere egosita, era berdinean egiten dela, Gure prozesua berdina izango litzake, patatak ondo egosita gure oreari nahastu, eta ondoren saltsa beste aldetikan, dena prestatu eta dastatu. Armen, zoragarria daude, eta gaina, hori, daukatena da hori. Errestasuna, ze hauek gaur gauian etxera joan gara, eta momentu batean prestatu alditugu, lau osagaiekin, gure gaurko bigarren errezeta moduan. Orain, almendra batzuk Made in China. Almendra gaieta txinatarrak, gaurko bigarren errezeta, eta, bitxia dana, nik errezeta hau egon nintzen hainbat ikusten, eta denetan, nik esan, almendra irina iribiliko da. Ez dauk almendra, bakarrik gainean apaintzeko erabiltzen dana. Denetan erabiltzen da olako almendra estraktua, olako olioak. Hau internetetik erosten juten bazaret erodendatan, dendatan saltzen dituzte, balaude batzuk direla, emaztia aurdun zegoenean, gero honek marratxoak eta esatatzeko hori erabiltzen zuen. Hori ez erabili. Elikadurarako izan behar du. Garrantzitsua. Adi egon. Orduan, eta tanta gutxi batzuk nahikoa dira. Zeni lehenengo aldiz erabili nuenean, koiaraka da gutxi bat, bota. Ekstraktua izanekin ja badakigu zapore guztia kontzentratuta daola, usain guztia kontzentratuta daola bertan, beraz, tantaitxo batzuekin bintzat nahiko izango litzake. Hala ere, trampa iruditzen zaite, hori erabiltzea eta ez almendra irina edo, Nik usteot benetako errezetan almendra irina erabiliko zala, eta gero gundan moldatzen, eta azkenean, nik aurrik hasi doanana, ni orain hemendik aurrera estraktuan egizela konturatu nahi. Zerbait oso kontzentratua. Gustatu zaite estraktuan enekian, Gero badago beste bat gainera almendra, mikatzaren zaporia ematen. Hori da gehiago erabiltzen. Guk erabiltzen dugu adibidez euskal pastela egiteko, kremazko euskal pastelari hori botatzen diogu, eta dauke zapore oso berezia. Ezberdina. Hau esan da, kontua da, lehen errezetan nola egingo du jakitea nahi dutela, eta hemen doa azalpena. Gopor batean gurin eta azukrea jarriko ditugu eta hauek ondo nazi. Jarraian, almendra estraktua eta arrautza gehitu eta jarraitu nahazten. Bikarbonatoa eta irina nazi, hauek ere goporrera ondo nazi ore trinko bat lortu arte. Ore hortatik bolatxoak atara, labeko erretilu batean jarri, zapaldu pixa bat, arrautzarekin margotu, almendra bana jarri gainean, eta 165 gradutara 18-20 minutuz labean erre. Utzi osten eta prest daude jateko. Orduan, hemen izaten mauzu olako roboten bat, asko jendeak galdetzen dide, olako nasketak egiteko ze gailu, bakizu 3 ekartzen dituztela. Bat, adaska bat, hau da, arrotzeko erabiltzen dana, gero, txerri bustana latigoa ero ditzen zaiona, hori, trinko. Gogorragoa, gluten gehiago duten antzako. Hori da, eta gero gonzan, padeleko pala, gaur egun padela, gara batean raketa ditzen genio, gaur egun padeleko pala bat. Hortean pelota atera sartzen da, ez da? Itxura. Hori erabiko, raketa hori, pala hori erabiliko genuke, genazketa honetan. Kasu honetan, nik eskuzingo danez, egurrezko koia bat hemen daukat, eraztuna kendu. Ez aztu, Hori da, eraztuna gero, etxean. Amak egin izkit. Hori ez da ezkontzako eraztuna. Bale. Jute mazara Bizkaira, eta guste mazu norbait. Olako eraztu batekin, honen marratxoekin. Hau, nire amak izuen ikastaro bat, bitxigintzakoa. Eta daukat, nire bikoteak, nire anaiak, nire anaian bikoteak, nire arrebak. Eta ez da.
Eraztuna denak Iturri eraztuna. eta darrak garela jakiteko da. Zondo. Bai, bestela nik ez ditut ezautzen, nire familikok eta orduan urten ez begiratzen. A ber, hoi da, Nea hoi da. naia, paito, zemo. Hoi da. Bueno, esan dakoa, gurina, pomada eran, Aha, azukria, eta nik oso ondo. era egiten hasiko naiz. Pomada eran jartzeko azkenen mikroondasen edo sartu pare bat segunduz eta nahiko dena urtu aurretikan hori ja presten goitzake. Eta zior, esan dezun bezala, gaur txinatarren gaietan eguna da, gero eta ospe gehiago duen egun bat Txinan, bertan gozo hau da dastatzeko eta elkarbanatzeko ospatzen duten egun bat da, eta egia da geroz eta ospe gehiago duenez ikusgarritasuna irabazi du, eta beste herrialde askotan txinatarren komunitateak ere ospatzen jarraitzen du. Beraz, badakizu, hortikan atera da. Eta horretaz gain, egia da, errezeta honek, errezeta tradizional bat dala, beti dani datorrena txinatatik, baino egia da zonalde batetik edo beste batetik aldatu egin daitekeela errezeta hau. Badakizu, Txina oso handia da eta gastronomia aldatu egiten da. Hemen guri ere gertatzen zaigu, ezta? Hegoaldean edo iparraldean azkenen gastronomia erabat ezberdina da eta Txinan ere hori gertatzen da. Eta esaten da, zonalde batetik bestera, errezetak aldatu daitekeela. Eske, imaginatu, zea hundia dan Txina. Beitu, eske, zuek konparatu Europakin, ez? Gu hemen Euskal Herrian gaude, eta ez da, Txekiar Errepublikan, ero ezain urrutik junda, Frantziara junda ere, bera nola aldatzen da gastronomia. Imaginatu, Txina bezalako toki batean, herrialde batean, guri semiak askotan, klima den aldatzen da alde batetik bestea. Paris ero Bilbo, Paris, eta Paris ero Txina. Eske, txikiako haindik ez du identidea horrek ez ditu, eta esaten. Txina pixat handiagoa. Bai. Bueno, berez, honek, tantatxoa botatzen ditu, haukentzen badiozu, koiaraka da txiki erdi bat izango zen. Gutxi gora era, tantaketan, aspertzen zatenean zuek hemen tantaka botatzen. Ja, hemen botatzen ari naiz, ez dira ikusten, baina tantakak erortzen ari dira, eta dakit usaiagatik. Kriston usaia botatzen du honek. Orduan, gehiegi ez bota, Nik guztan ditut hor erortzen ari dira, Baina oso tantakak txikia. Takit Luisek hartzen duen, ni hemen txena bil. Baina, hau da, irudirako zuek ekun dezazuen zerbait, Oso ondo. Gainera, esan dezunen txinatarren, almendrazko gaieta hauen eguna zela, nahi burura etorri zait, txinatarren gaieta hori barruan mezua zutenak? Zu badakizu zeintzuk diren? Baina horrek gaietak dira. Ogitxo batero baina ez dira gaieta modukoak, non labean sartzen diranen, gaur egungo zigarrilloak bezalaxe egiten dana da, labetikan ateratzen danen, tolestu egin daiteke eta tolestu horretikan mezua sartzen diote eta forma ematen dute. Ez dute sartzen hasieratik eta gero labian kozina. Ez zikin gari da. Hori zigarrilloak bezala, labetikan ateratzen den teia hori forma ematen dioguna zigarrilloari, berdina gertatzen da, baino gaieta hauekin. Eta esan diazunen, almendrazko gaieta hauek egin bartzen dituztela, txinatarrak zirenak, esan dut, almendra barroa sartu dira. Oiek pentsatzen ditu, mezu horik. Mezu bazenekin, gaieta horiek ez direla txinatarrak? Ez direla... A ber, orduan zehatik deitzen dira txinatarrak. Bira, hauek berez estatu batuarrak dira, Amerikarrak. Eta Kaliforniako jatetxe japoniarretan hasi ziren, duela ja, 20. mende hasieran, mezuak sartzen olako gaietetan, eta ospe handi hartu zuen. Eta egia da, orain, txinatar izenarekin ezagutzen direla, baino Txinan badaude... Badago jendea, non ez dituen ez da ezagutzen gaieta hauek. Beraz, ez dira txinatarrak, eta nik bida pentsatzen nula ziur neola horretaz, txinatarrak zira, baina ez. Baina, ez ziren beraien. Nik uste berdina gertatzen dara, arroza kubatarrera. Kubara jote zara, eta ez dute, ez da errezeta hangoa. Eta hemen da, arroza kubatarrera, eta arrautza tomatearekin, platanoa jartzen zaiola, nik uste dut dela, ikusiko zuten, banana jartzen dira, eta kubatarrera. Ez, bereinek ez dute horrela egiten. Eta ere gertatzen da, arroza hiru gutizierara, esaten duguna txinatarra dela eta horrela, eta nik ikusita dauzket bideoak Txinan, non esaten duten. Txinatarrak etorri ona, eta
esaten diozen, hau da, hori ez da, esaten dute. Ez dakete, zerikusirik beraiek dastatzen duten arroza hiru gutizierara. Eta hemen dastatzen duguna, behintzat, ez dake bateri zerikusirik. Nik uste dut horrez egiten dutena da, beraiek moldatu dauden herrialdera, ez? Errezeta hori, zezatu. Hemen gertatzen da, jute mazate olako jatetxe indio batera, ez dute jartze indian bezain pikantea jakia. Moldatu egiten dituzte bertako gustuetara. Armentz, bikarbonatua, koiaraka txiki bat, irina hemen daukagu, eta hau, uste duzu, hemen, nazi ditugu arrautza kurinarekin eta sukrearekin eta honen estraktuarekin, almendra estraktuarekin, eta oin, hau, pixkat, goiarekin nazi, eta gero eskuekin naziko dut, holako hori trinkoa lortu arte. Labea daukat 165 gerra dutara. Orduan, gero izango da, bolatxoak jarri, toki hautzi batetik bestela, sekondutan izan, gurin pila daukala, eta gero irekingo direla, Eta arrautza prestaukat, gero, margotzeko. Egia da, hau beste, gaieta batzuk bezala ez da, oso era errezian egiteko, gaieta batzuk direla, eta daukaten berezitasuna izaten da, hori, daukaten almendrazko zapore edo usain berezi hori, ezta? Gero gainetikan egingo dioguna da, almendratxo batzuk ipini, hori gainera kurruskari moduan geratuko zaigu, beraz, bi tekstura hauek aurkituko ditugu hauan, bai gaietarena eta bai almendra kurruskari horrena, eta honek kriston zaporea ematen dio. Eta honek gogoratzen din nahi pixka hemen tolosan egiten ditugun teileak edo, ez da berdina hau potologoa gelituko da, baina, hemen ere gaieta asko egiten ditugu almendrekin. Eta ematen dizun, aukera almendrak erabiltzeko postreetan behintzat oso handia da. Ni oso bizkotxo salea naiz almendrana. Ezeagoa geratzen da, eta janerrazak dira. Olan almendrakin indako bizkotxo guztiak eta oso jaten ez da behar olan egotea kafesne bat ez dena. Daude gauza batzu, esate zola, bai, kafesnea behar. Mazapana bezala xo idena, almendra irinakin eginda dago, eta egia da, almendra irinak, ematen dizuna dela, gainera glutena jan ezin duten entzarko, aukera bikaina da, ze irinaren gatikan aldatu daiteke, eta irina bezala erabiltzen dutzula, aldezu erabili almendra irina, beraz, glutenik gabe jateko aukera ere oso aproposa. Lagunok, hemen bi aukera dauzkazue. Bat, irinik ez bota behintzak gehiago. Jendeak hemen ikustezu itxaskorra geratzen dela eta ohitura dauka irina botatzeko. Orduan bai, gero askatu ite zaigu, baina ez da emaitza berdina. Orduan, hau, plastikoan bildu, oskaiura sartu ordutxo batez, gogortu ingo zante, gero lantzeko inungo erasorik ez, ero bestela olio pixka batekin oin busti eskuak, eta honekin jungo gara, bolatxoak egiten. Ikusi duzu hemen goporra eukindu danean, hori truko bada, bakarrik gaudenean, bakarrik tokatu zaigun hori askotan lan egitea, azpian jartzen bauzu olako trapu umel bat, goporra ez da mugitzen. Askoz gutxiago mugitzen. Bestetara, ibiliko ginen dantzan, danian ziar, ez? Orduan, hori, truko moduan. Eta hemen izango da, bolatxo batzuk, pixkat holan, utziko ditu, gero olio arrautza emango diogu, eta almendra, nik biek ardizko. Hemen almendra xerra eta mostua, eta hemen naturala, gordina nahi bauzue, baina irudia beti izaten da, almendra batzuk gainean dauzkala. Hola egiten ari zalara, nahi bururatu zaite, beste aukeratxo egoki bat izango litzakena, adibidez, almendrekin eta azukre pixka batekin, praline moduko batekin, pasta batekin, hemen barruan sartu, estali, eta horrela gero garieta jatiakoan, barruan praline guztia dukitu. Hori, ez zegoen saio bat, olako hausa egite, dagoenean hor konpon zan, uste hot itxe zituztela hori, juteak oso gile bat, jute zala, ez dakiz herritara, hartze zituela bertako errezetak, eta ero moldatu itxen zituen erola. Neta egiten ari zara? Ez, hor konpon zan. Hor konpon ez, ez. Dagoenean bonbon eta ez dagoenean hor konpon, baina bai, programa horretan egitea da, pilo bat ikasi gendula gozo bintzari buruz, gaietak denatatik anin genuen eta esperientzia oso politxa izan zala. Eta Armentz, oin grabatzen ez daudela. A ber, emaitzak beti danak onak izan ziren, zure asmakizunenak, ero egon zan zerbait esate moduan. Irudia oso politxa gatu da, baina ekipua danak oso nahi, Armentz. Egia gauza batzuk beste batzuk baino begok zeudela, toki guztietan bezala xe, baino ez, esan beharra dauket, hemen Euskal Herrin,
postre inguruan edo erreposteritza munduan kriston nivela da hola, eta jendeak kriston postre honak egiten ditula, bakoitzak bere etxean bere espezialitatea eta bere gauzatxoak, baino berezkoa, noski badaudela gauza batzu beste batzu baino hobexioagoak, baino berez normalean kriston nivela dago eta kriston ondo jaten da. Bai, baina egia da jentea normala dela duda izatea, segero ikuste zaitute zuri horren argal, eta esate dute. Pero bota egiten du ez da. Ez da posible, postrea dastatzen batera eta bestera, eta berro eta markillo eskaz pisatzen ditu. Zerbait gaizki da, ez dira inonak egongo. Nereitak beti esaten du, ez daudela gozogile gizenik hori da. Gizenak bali badira, dira normalian, kozineroak edo horrela, saltxarekin jaten dute, ogia jaten dute, eta horrek bai igual gizeltzen dula, baino gero gozo gintzan azkenen iten dezuna da pixka bat janetan, nahiko. Gu Mexikon izan ginenean, izan gendunan gure, Mexikon Uruguayen, ez da gogoratzen, bietako nun izan zen, gure gidak esan zion. A mi madre me enseñó, si un cocinero está flaco, no es buen cocinero. Hori botazian, zanion sukaldearen nintzen, holan behiratu zian ez dut. Tu oso gizenare ez zaude, Baina, zain duiten, nahizelako pila. Armin, nik horregatik anitzen jazu, 1 kilometro korrika. Oso gizenkorra naiz. Bueno, laguno, ikuste duzu, arrautza jarri, gero holan gainean. Almendratxo bat, bi nahi duzuena jolastu, ero, bestela, jarri aldizkiozue, hauek. Baina, behin margotuta gero. Nik errezetan baten ikusi dut, arrautza osoa beharren, Armintz, ikusi dut zuringoarekin margotzen. Zuringoarekin. Zuringoa pixkat irabiatu, eta arekin... Beraz, ez dute nahi kolore asko eman. Hori da, nahiko zuriak diren, gaieta batzuk dira hauek, nik gorringo erabilita gorrituen behar dira. Ez. Hauek zuriak ateratzen dira. Zuri aldera ateratzen dira, orduan, 165 gradu, 18 bat minutu, labean aize gabe, goitik eta betik, beroa. Eta hauek ez duten mezurik izango. Hauek mezurik ez daukate. Hauek mezurik gabe. Hauek mezu bakarra daukate esaten duela. Jan nazazu, Mesedez. Eta hemen dauzkazue, guk gaur, lehen, saio hasi baino lehen, egin ditudan, gure almendrazko gaieta txinatarrak. Beraz, ikustezu, nahiko txuriak dira, eta ez dira kurruzkari, samurra dira barrutik, dastatu itxura, hori ere bak. Bueno, hartu du nahi duzuna. Gaurko eguna ospatzeko ez da, gure txinatar txikia jango dut. Txikia. Nola hongo da gizia, ez, beti ahundira jomar da, ez bada. Ez bada ahundila. A ver, gurin zapore asko, Eseak. Kurruzkariak. Nahiko eseak. Bai, barrutikan eseak. Almendra zaporeakin, eta hau kafe batekin hartzeko edo horrela. Eta horrela, eta bere hartuko itxo. Bueno, hau esan da, gure gaurko saioa bukatu da, bihar txorien hemen izango da, Armintz eta Bilok, eta zueko respetu. Hori da. Bueno, eskerrik asko, agur.